Federatuta egoteak zer esan nahi du segurtasunaren aldetik, Joseba? Guretzako hitza bakarra, hitza gehiena izango zen konfidantza, ez? Horren atzetik poliza bat izatea eta seguro bat izatea, ez? Seguro bat azkenean Mediku aukera, mediku aukera, bai, edozein gauzetarako, eta bai kontutan hartu, dependeze tokitan, badakizu beti koste bat, ez? Istripua beti dago lotuta erreskaten asuntoekin, eta erreskate hori dependeze tokitan koste bat dauka, bai helikopterana, bai egon diran pertsonak zea lan egiten, horretan daka koste bat. Zenbat fitxa dauzkazue, egun? Fansan urteko datuak esango dut, 31.000 pasata, 31.000 pasata, hori, estatu mailan, suposatzen da, gu eta Katalunian izaten gara gehienak, azkenean gure praktika derrigorrez, garbi dago, eta Espainia mailan, Katalunia eta guri importantena. Eta zenbat ordaintzen da? Espainiako Pirineo frantzez hartuta, egongo litzake 80 euro ingurun, eta kentzen badezu Espainiako kobertura, FEDMeko kobertura hartzen badezu bakarrik Euskal Herriko, egongo da gutxora 60 euro ingurun. Hori helduentzako, mutilentzako, 18 urteko gaztetxoentzako, horren azpitikan, oso merkea da, 25 euro ingurun, eta gainera gure aldizkaria, Pirineka, hor sartuta dago. Orduan, prezioa ez da oztoporik inoiz izan behar esateko, eske prezio horrekin ez umentzako, ez helduentzako. Azkenean da, hilero 5 euro. Aizu, eta federatuta dauden persona kopurua ikusita proportzioan, zeritzaizu erreskate asko gutxi daudela? Azken datuak esan dute, Fansan urtean, 150 inguru erreskate. Erreskate ulertzen da, ertzaintzak egin duen irteerak, orokorki. Printzipioz hori ikusten baduzu, jasotzen baduzu beste aldetikan, 32.000ko lizentziak, 32.000ko mendizaleak egunero, hilero, asteburako ateratzen, datu hori basaten duk azkenean portzentaia txikia da. Baina guretzako azkenean helburua beti izan behar da portzentaia hori gutxitu behar dela. Dirudia da ere erreskaten kopuruak gorantz doala, ez? Bai, aurten igo du, aurten azken datuak beti Fansan urteko datuak kontra, igo du 34 eunekoa gutxi gora bera. Hori desente da, Bai, azkenean izan da, bai. Hori zergatik izan daiteke? Zergatik izan daiteke, ni nire iritzia emango dut, nire iritzia alde batetikan, jende gehiago juten da mendira, jende ari da ateratzen gehiago. Eta beste aldetikan, hori izango zaila interpretazioan bakoitza daukan. Alde batetikan, batzuk esan dute, pizkat respeto ari da galtzen, edo pizkat susmo hori edo ideia hori mendia zerbait respetoakin jun behar dela ari da galtzen.